Santanapek gimnasio barri bategaz indartu dau bere kirol eskaintza. Areto barriak muskulazio estazioak zein sarbide independentearen kontrola dauzkala aipatu dau eta aurre ikusitako edukiera 20% handitzen dauala espazioaren optimizazioari esker. Gernika-Lumoko udaleko kirol zaila udal gimnasio barria martxan jartzen ari da egunotan. Espazio trinkoa dala aipatu dabe 72 metro kuadrukoa, baina erizpide funtzionalaren arabera diseinatu dala entrenamenduaren eskaintza publikoa dibertsifiketako. Aste batzuetako egokitzapen lanen ondoren, ekipamendua datorren astean edegiko dala aipatu dabe. Gimnasioak erabilera individualeko 5 muskulazio makina dauzela aipatuz. Abduktorea, bicepsa, bizkarra edo bularra. Horrez gan, 4 postuko estazio anizkoitza dagoala aipatu dabe, bularrean, arraunean, tricepsean eta bizkarrean. Aldi berean lan egiteko aukera emoten dauonek. Ekipamendua osotzeko, pisu libreko markuer bat dagoala azaldu dabe. Pieza hori ezinbestekoa dela esanez, moldakorra izan gura dauen espazio batean aurkitzen dara. Luzak eta gune bat dagoala be aipatu dabe, horma bular eta koltsonetekin hornitua, aparau bakotxak helburu zehatz bati erantzuten deutsola azaldu dabe, eta beraz, moltxoak aukera emoten dagoela muskulo multxo guztiak modu orekatuan lantzeko. Espazio kirol erabilerara egokitzeko, gimnasioko zoru teknikoa instalatu dala azaldu dabe, hormak margotu direla esan dabe, argiztapena barritu dala eta pribatutasune emoten daben kristal zehar argia jarri direla, argi naturalari uko egin barik. Proiektuak zaintza kamerak eta ate automatizatu barria barne hartzen dauzala azaldu dabe, sarbiden kontrolagaz eta inbertsioa guztira 49.930,48 eurokoa dela azpimarratu dabe. Espazioaren aprobetxamenduari eta makinak sartzeari esker, hasieran aurreikusitako gaixotasun funtzionala 100% handitu dela zehaztu dabe. Sarrera, kiroldegiko tornuen gunearen aurretik egingo dela diote, gimnasio barriaren atean bertan dagoen irakurgailu baten bidez, eta abonatuak diren pertsonak euren ohiko identifikazioa sartu ahal izango direla zehaztu dabe, zuzenean egin ahal izango dabela aipatuz. Eta abonatu ez direnak berriz, sarrera puntuala ordaindu beharko dabela jakinarazi dabe. Udaleko gainerako kirol instalazioetan indarrean dagoen sistema errepikatuz.